Hemen gauz Bermion, badakizuie Bermio dela, Tuna World Capital. Zizke gaur daku, atunen almondongilek. Daku atune, Bermeoko atune, atun freskue. Egaluze. Inbide, pike. Pike, ondo pike bide, bale? Ningu, hon berakatzak. Momentu litzen die. Zuko ingo txaguz pike. Orain, perejila purbe. Gatza botako txagu. Botako txagu, arrotza bat. Barrure. Barrure. Da, uruna purbet. Ligeteko, purtsu bet. Oin ingu brindisa. Taku, erroja, Agirrebekoko txakolina, Urdaibaiko txakoline, daunea satuntzuaz ondo oten da. Arren guztizekaz, hau total da txakoline gozotxu. Da ingu brindisa, gure Bermio haitxik,